alaitasunez beteriko kontzertu bat izangoa, ze hemen Tolosarrok inauterian amorratu batzuk geha eta kontzertu hau pixkat prestatzen jutekoa, gustua egongo geha. Izan ere, ja inauteriak hor iskinen ditugu, konturatzerako ja bertan gara. Esan daiteke zuek izango zaretela pixka bat, inautere giro hori hemen Tolosan murgilitzen hasiko direnak? Esate dugu baietz, bihar, gutaz aparte, bihar kaldererokin ofizialki sarrera bezala emate jo, baina gu beti joan pixkat aurreago eta beti musika eskola batez giro izartu nahi izan du Tolosan, bintzat jendea pixkat alaitzeko. Ikasle asko zaudete? Bai, pare bat bai. Perez gehiago geha, baina gaurko talde txikio bat hartu dugu. Zenbat abesti, zen motatakoak? 11 abesti, lehenengo, hiru taldetan banatuta dauzkeu, lehenengo die kaldererokin zer ikusi daukenak, eta gero ja zentratzea gehiago inauteritan, bigarren taldek ja gehialagu musiko gehienak, talde osoa musiko, eta zentratzea inauteritakotan, eta gero amaieran ja gutxi koroekin musiko erdik, eta ja inauteritakoak harri dira. Zuta zaudete kontzertuak ematera? Bai, azkenen pertsona prestatzen da horako gauzetan.